Eta hemen Atletikeko jokalari historiko horietako bat, Biba Eli Ibarra. Kaixo Eli! Arratsaldeon! Kaixo Eli! Arratsaldeon! Ongi etorri, oso ondo. Zemuz? Oso ondo, bai. Eta, gogoratuko dugu, iluntzeko 7:00 aurrera Euskal Telebistak zuzenean eskainiko duela partida. Biba zuen bukatu eta segituan. Hori izango da Naxari Altuna eta bere lankideak hor izango dira partida eskaintzeko. Zunonik ikusiko duzu partida? Estadioan bertan, palkoan. Korrika joan beharko duzu, Eli? Hori da, korrika. Beraz, Gurutzerekin aurkituko zara, Jolandarekin eta konpainiarekin, ez da? Hori da, bai, han ikusiko. Eta gaur palkoan ez egon marduzu, serio, ala... Ez palkoan beti izaten naba horrelako pixkat mantendu beharra, ez? Pixkate, ez? Bai. Han palkoan badakigu ezin ditugula golak ospatu, eta, pixkat egon behar da... Serio, edo behintzat geldi, ez? Edo behintzat armaietan ezin dugun golako ospatu bezala. Nola ikusten duzu taldea, David Aznar entrenatzailearen taldea? Ondo ikuste dut denboraldi oso ona egiten nahi dela, eta, hemen kopan beti izan dugun hori kopa irabazteko goguekin, hor dago semifinaletan. Badakigu Bartzelonak ekipo bikaina dela, baina, partidu batean, edo zer gauza gertatu daiteke, eta, badakigu gero ere beste partidu bat geldituko litzateke, baina zelaian irabizi behar. Bai, hori da, ez da lehen esan dugu, Bartzelonari esan behar zaio, gaur ez dela bukatzen hau, lasai hartzeko, ez da? Urrengoan ere badagola beste partida bat. Hori da, beraiek nik uste dut guk partido oso ona egin behar dugula, ditugun aukerak aprobetxatu hori da, eta beraiek, ez baldin badute bere egunik onena eukiten, hobeto. Atletiki aldiz esan behar zaio, gaur dela eguna, ez da? Gaur jokatuko dute Samamesen eta hori antzemango da, publikoaren berotasuna. Hori importantea da horrela astea? Nik uste dut irudiona emotea gaur Samamesen oso garrantzitsua dela. Behintzat nik uste dut denok dakigula Bartzelona ze ekipo mota den eta irudi ona emotea eta partidua honan borrokatuta egotea, galduta ere afizioak eskertuko dute. Eli, final laurdenetan nahi baino pixka gehiago sufritu zuen taldeak, penaltitan erabaki zen azkenean, 7-6 zuri-gorrien alde, hori bai. Zer hobetu behar du gaur Atletikek Barsari irabazteko? Nik uste dut hori esan dizudana, ez? Eukiten duten aukerak sartu, ezin da, eta akatz gutxien egitea ere nik uste dut garrantzitsua izango dela. Badakigu Bartzelonak jokalari oso onak dakatela, eta beraiek ere nik uste dut Samamesen jokatzea beraientzako ere nik uste dut polita ederra izango dela, eta beraiek bere partidua egitera etorriko diala, eta jokalari bakoitzak golak sartzea edo partida bikaina ere beraientzako ondo egongo da beraientzako, eta azkenean ere irtetzen baldin badira jokalari batzuk, normalian ez dutela jokatzen, horrek ere bere postua irabaztera aterako dira, hasi que Bartzelona dakaten jokalari guztiak, nik uste dut oso onak direla. Oso onak direla aipatu duzu, indargunetako bat hori izan daiteke ezagunak dira gainera, ez da urrezko baloiak hor daudelako, Botmati eta Putellas adibidez, baina hor daude, Paralluelo eta Batlle bezalako jokalariak ere, horiek indarguneak eta ahulguneak izango du ahulguneren bat Barça hundiak ala ez dauka zirrigiturik. Saia da, azkenian oso onak dira, baina, lehen esan dizudan bezala, beraiek ere pertsona dira, eta akatzak ere egingo dituzke. Hasi que guk aprobetxatu, aprobetxatu ditugun aukerak, eta zergatik ez emaitza positiboa atera. Kontutan hartzekoa da, Barsak ligan 4 gol bakarrik jaso dituela, 18 jardunalditan. Hori datu garrantzitsua da, Oin dela aste batzuk ere, Levantek adibidez, bana zuten partiduan, Nik uste dut beti juten gea beldur edo horrekin, eta, zergatik azkenean partio batera, edo zer gauza gerta bakteke. Beraiek igual pentsako dabe, Atletiken sailkapenean ikusita,
ez dela izango hain pontetia partidua, baina, bueno, nik uste dut gu atletizaleak bakarrak garela, Joanak esan duan bezala. Eta, bueno, espero dugu partio polita ikustia. Atletikeko jokalariak ere aipatuko ditugu, Naikari García, Ane Azkona eta Clara Pinedo adibidez. Hori da polbora, Atletiken polbora pareta hundi hori zulatzeko? Bai, izan laike ez, azkenian Naikari aurrelaria, ukitako aukerak ere sartzen baldin ditu, berandako ere motivazio hori lortuko du, eta bueno, Klaritako hor erdian ere dakan pasiak ondo ikusten baldin badau Azkonaren desmarkiak, zergatik ez. Bueno, San Mamesen jokatuko dute, baina San Mames batek utzik eluke asko lagunduko, armailak bete egin behar dira, eta hori da, esaten den bezala, 12. jokalaria, ezta? Bai, beti esaten dugu, ez? Azkenian, gradak betetak ikustea, grada kantatzen egoteak, animatzen egoteak, hori emoten dizu, ez? El punch. Eta nik uste dut gaurko ambiente oso ona egon da, ume asko hurbiltzen dira nesken partiduak ikustera, familia asko, eta espero dugu egon polita izatea, eta umeoentzako egun hau bizitzeak garrantzitsua, bizibilitatea hori emoteko. Bueno, egun polita da, gaurkoa partidu oso polita izango da, batetik joan behar da Atletik animatzera, eta bestetik esan bezala parean dagoen jokalari horiek, ez da? Horiekin gozatzera ere, bai, ez da? Bai, azkenian hor ikusteak ere gure jokalariak, haingertu, eta, bueno, animatzeak eta egun zoragarri hau pasatzean ikustu garrantzitsua esango dela. Eli, zukar kamiseta txurigorria jantziko duzu Atletik animatzeko, baina lehen urte askotan jantzi zenuen Atletik defenditzeko. Bitik 17, 15 urtez izan zinen Atletikeko jokalari, haze urte pila, Bai, 15 urte, oine ikusten dute, ez, 15 urte izan diala, urtero joaten ditzen jokatzen eta esea konturatzen, ez? Hainbat urte izan diela, baina bai izan diela urteak. Zuk esan duzun bezala 2002-2003-tik hasi nintzen, Atletik sortu zenetik, eta 15 urte egin dituan Atletiken, eta privilegiatu bat sentitzen naiz. Zenbakiak badakizkizu? Badakizu zenbat partida jokatu zenituen eta zenbat gol sartu zenituen? Badakit. Bai, esango dut nik? Esan. Bai, 213 partida eta 111 gol. Ongi esan dugu? Ondo. Zenbakiak izugarria dira, Bai, esan dizuan bezala, oin konturatzen naiz, ez? Datuak ikustean, partio asko diala eta gol desente. Así que, naue posposik ibilbide hau egin dudalako. Orain ari gara zure irudiak ikusten, zure gol pila bat, izan ere hainbeste euskazu botatzeko, gol pila bat ari gara ikusten. Dena jarriko ditugu? Horra, bueltaka. Badago bat berezia izan dena, gol bereziren bat adibidez, zure karreran, zure ibilbidean? Esango nuke nire lehenengo partidua Atletik kamisetako jantzi nuenean, Torrejonen kontra izan zala, eta, 7 bat irabazi genuan, eta gola sartu naban. Baina holan gogoratzeko daukat Ministain irabazitako liga bat, 2 bat irabazi genuan, eta, gola sartu izan nuan, eta hori gol horrek bai gogoratzen dut asko. Agurresan aurretik titulu asko irabazi zenituen, 5 Espainiako liga, Superliga, 2003an, 2004an, 2005an, 2007an eta 2016an. Zer suposatzen dute zuretzat titulu hauek? Niretzako sari bat, ez? Azkenian, ni beti da nik egin dut futbola gustatzen zaidalako, nire etxian, nire anaia futbolari izan da, aitak ere, eta beti izan dut futbola telebistan ikusi, eta txikitatik baloi bat besotan beti, ez? Eta, sari horrek lortzea, liga horrek lortzea, izan da nire lana, ez? Temporada guztietan egindako lana, sartutako orduak, hainbat gauza, gero trofeo hori gora igotziak, esaten izu hori. Saria, merezi. Ara, begira ze argazkia, Eli, hau da kopako
txapelketa, ez da? Koparen argazkia, 2005ko ligaren kopa alegia, ez da? Hori da, urte horretan egin ziguten arrezebimendu oso handia, eta hori da autobusetik nik usteot geisten, diputaziora juteko, eta hartu naban trofeoa, eta hor dago argazkia, ez? Zu gainera, 2002an hasi eta 2017 arte gutxi gora bera, barru-barrutik bizi izan duzu emakumeen futbolak izan duen garapena, ez da? Bai, asko. Badauze emakumeak ni baino leheno bizi izan dituztela urte txarrauak, baina nik bizi izandako urteak ere orain ikusten dudan futbola edo nola dauen, aldaketa izugarria izan da. Bost kopa irabazita hor ohitura sortzen da, ez da? Ohitu ere egin zineten kopak irabaztera. Gero kopa horiek eskuz esku ibiltzen dira eta, ez dakit hor, edan ere egiten da kopa hortatik edo ohiturak izango dituztu, ez da? Kopa horrekin zer egiten da? Bueno, kopakin ez asko, ez? Gero oin dauze museoan, baina zuk esan duzun bezala ohitura, lehenengo urte jarraian liga irabazita, laugarren urtean ez genuen hain denboraldi ona egin eta beldurra edo ez genuen zailkapena asko begiratzen, ez? Azkenean ikusten dozu beti Atletiko Orgoian eta gero ez baldin baduzunean ikusten, eta hori bai, txarto pasatzen dozu edo sentsazio arraro bat da, baina badakitu kirol bat dela, eta batzutan irabazten da, eta beste batzutan ez dela hain ondo. Realak, Atletikek behar duena orain da kopa bat, ez da? Erreginaren kopa bat, eta horretarako jokatuko du gaur. Zu bi finaletan izan zinen, 2012an eta 2014an, arantza hori atera behar da orain? Bai, beti esaten ziguten, ez? Ligak irabazita, elkarrizketak egiten zigutenean, hori ez, eta oin kopa zer, eta beti izan gure asignatura pendiente, ez? Beti izan aurten bai, baina bi finaletan horretan egondanago, penaltitan batian galdutak, eta... Nola sentitzen da horrelako momentuetan? Oso txarto gaztena. Bartzelonan kontra izan zen, partidua galtzen jun, empatau eta gero penaltitan galtzea. Zuk bota zenuen penaltirik? Bai. Eta sartu egin zenuen? Bai. Bueno, zuzure egin zenuen. Hori da. Bai, gainea tentsio askokin, ez? Azkenean botatzen duzu penaltiak ora aurrean jartzea, eta behintzat hor, ez? Zuez faiatzia da, momentu horrek gero bizitzea, gogor izaten dira. 2017 urte berezia izango zen, noski zuretzat, agur esan zen niolako, bazuk gehien maite zenuenari, futbolari, ez da? Bai, gogorra izan zen, ez? Nik pentsatzen naban, ez? Eta orain zer, zingo dut, hainbeste egun, hainbeste ordu sartuta kirol honetan, aste bukaratan, zingo dut, nik futbolari gabe, ez? Asmatu duzu, ez da, zer egin, ez da? Bai, asmatu. Oin banaue fundazioan lan egiten, eta gero delegatu bezala neskekin, betaldekuekin, eta orduan astebukaerak ere beste rol batean, baino ere jarraitzen dut. Baino saia egiten da, saia eta gogorra. Baina, hori, asmatzen duzu eta badakizu bizitza dagoela ere, ez? Baina nik ez dut euki sentsazio hori galtzen ari naizela gauzak egiteari, futbolean ari naizenean. Así que da gustatzen zaidana eta oin ere oso gustora nago. Beraz, orain ere jarraitzen duzu nesken taldea barru-barrutik, ez da? Bai, beste rol batean eta beste gauzak iten, baina jarraitzen dut. Eta gustokoa, ez? Azkenean jende gaztiakin hitz egiteak, nire esperientziak kontatzia, beraiek ere galdetzen dizute gauza pilo bat, eta orduan... Zer galdetzen dizute? Adibidez, ze sentsazioan da trofeo bat jaikitzea, igotzia, ez? Horrek bai galdetzen dago, eta irudiak ikuste dituenean, hori esan dizute, ke pasada, no? Bizitzea horrek esamamez dana beteta, gauza asko, ez? Eta azkenean, niretako hori da gauza horik politena, ez? Beraientzako interes hori izatea, eta
erreferentia izatea. Zuek gaur zarete beste askoren erreferente, zuk izan duzu inor, nor izan da zure erreferentea? Ba, nik hasi nintzenean jokatzen ere erreferentia Mutila zan, Julen Guerrero zan nire erreferentia. Baina oin esan dezakegu neska badauela erreferentiak. Atzo adibidez entzun nuen Naia Landaluze Ana Astobietakin egindako elkarrizketa, eta Naiari entzuteak bere erreferentia bera txikia zenean juten zala Lezamaran neskak ikustea, eta Elibarra, nire izena esateak, eta delegatu bezala izan naizela oin berakin, niretako hori gauzarik politena da, Eta mundura joango bagina, maila internazionalean, ze izen esango zenuke? Alex Morgan izango nuke, Estatu Batutako, baino ez dute izan erreferenterik, nesken erreferenterik. Azkenean nik futbola beti mutilena ikusi dut, eta bai da, egia da, nik Kanadako mundialean egon nintzela, eta han jokalari askokin enoelan, kontra, jokatu naban, baino ez dekote holan erreferente handirik. Aizu, zu futbolen jokatzen hasi zinenetik ona urte batzuk pasa dira, zertan aldatu da jokatzeko modua, jokua bera, edo egoera, ez dakite, nesken egoera, nola ikusten duzu garapen hori? Bueno, jokatzeko moduan ikuste dut guk iten genuan joku zuzenagoa, Atera, atezaina, irabazi hor erdian, zelai erdian, bandara ireki, zentro, eta hori da. Baina oin nik uste dut, jokatze da bela, edo atzetik, irtetzen diela jokatzen gehiago, eta bai, desberdina da, Baina, nik uste dut azkenian futbola helburu bakarra dala baloia sartzeak beste porterian, así que, azkenian diela surtea, diela beste garai batzuk, eta baino guk horrela egiten genuan jolas oso zuzena. Tira, Eli, erreginaren kopa amaierar iristen ari da, final erditan gaude, atzo Realak eta Atletico Madrilek jokatu zuten, bana egin zuten, oraindik buelta falta da. Gaur Barça eta Atletik, Joana eta Etorria biak falta dira, eta finalean zer gertatuko da? Zure ustez, zein ikusiko ditugu finalean, nork irabaziko du? Nik uste dut, gustatuko litzaidake Atleti finale horretan ikusteak, baino, badakigu Bartzelonak, gaina bi partiotara oso zaila izango dela. Eta Realak, zergatik nik uste dut atzo pena bat izan zen azkenian golori, baino jokatu behar da betxian, eta nik uste dut aukera asko dakala. Así que niri gustatuko litzaidake beste gauza bat, baina nik uste dut Erreala posibilitatu asko ditu dela, etxean jolastuta bigarren partidua, eta nik uste dut Bartzelonak egongo dela final horretan. Eta mutilei begira jarri ezkero, mutilak finalean daude, Mallorca izango dute aurrean, nola ikusten duzu hori? Oso ondo, egia esan. Horrek itxura hona du, Oso ondo. Hazi irribarrea, atera zaion. Bai. Oso ondo ikusten dut, azkenian nik uste dut partio ona izango dela, lehen esan dudan bezala, Atletikek gaur saia daikola, baino partio batera edo zer gauza gertatu daike, uste dut finalian horretan Atletikek jungo dela favorito bezala, baino Mallorcak ere jolastuko da, bere jokua ingo dau. Nahastu egingo du jokoa. Hori da. Eta espero dugu ezetz, baina bere final batean edo zer gauza gertatu daiteke. Halaxe da.